Epa lagunok ongi etorri mini bideo honetara ea hiru kutsatxo hauetan zer tokatzen zaidan jakiteko eta bar ez daukat esperantza askorik izatez. Gehienetan agian grafitiak edo gustatzen zaizkidan pertsonaien eskinak tokatzen zaizkit. Eta agian Overwatch diru gehiago tokatuko balitz, orduan ez genuke arazorik izango, eraz, guazen hemen lehengo kutsatxo erekitzera gure mini bideo txiki honetan, aurrera. A ver. Grafiti bat. Ikono jugador, hemen jarri daiteken pertsona bat, kasu honetan Silvanas, grafiti bat, eta Zeraren egoitzu bat. Eta gainera nire taldean doana, beraz, eser gutxi tokatzen zeuko hemen. Gehien gozatzen dena izan daiteke grafiti hau. Merziren grafiti, igual gero jartzen dugu, ikusiko dugu. Goazen bigarren kutsatxoarekin. A ver. Aspekto bat. Llanuras, grafiti bat eta hemen gesto. Eta gaina dago taldean bat direnez, eta esaldi bat. Como digas Bacon una vez más. Vale. Zaten dizu dena, guztien zizkien pertsonezen eskin bat. Bueno, hau ere jarri daiteke gestu moduan, eta guazen hirugarren eta eskin kutsa irekitzera. Bia sorte gehiago daukagun edo ez dituzte. Oh, dirua. A ver. Ezko zituzia da. Ez ditere asko gustatzen, baina bueno. Eta diru ez dago latxarto. 50. Bueno, lagunok, hau izan da kutsa honen gauzatxo mini bideoa, eta horrengoan gehiago. Agur.